Udako Euskal Unibertsitateak GeoGebra ikasgelan ikastarorako egindako bideo bat da hau. Ikastar honetan eskatu zaigu aktibitate bat diseinatzea, eraikitzea, gelara ematea eta zer gertatu den aztertzea. Egoera honen diseinuan eredu dinamikoak erabiliko ditugu. Hain zuzen ere matematika ikasi irakasteko. Gure kasuan GeoGebra aplikazioa izango da erabiliko dugun aplikazioa. Baita ere, GeoGebrarekin lotuta dauden sareko liburuak. Antolatu dugu aktibitate honetan ez da soilik GeoGebra liburu bat erabiliko, baita ere erantziko zaizkio bi fitxa. GeoGebra aktibitatea egin aurreko fitxa, eta GeoGebra aktibitatea liburua erabili ondoren burutu ondorengo beste fitxa bat. Bi fitxa hauek paperan egingo dira, alegia. Aktibitate hau kurrikulumeko bi gai lantzeko pentsatua izan da. Lehenengoa, kopuruen buruzko estimazioa landu nahi da. Eta bigarrena, arrazoiak. Kurri ofizial aztertuz gero ikusi dugu lehen hezkuntzako bosgarren da seigarren mailentzako egokia dela, eta baita ere DBH-ko lehenengo mailarako. Aktibitate honetan, ondorengo helburuak landu nahi dira. Lehenengoa, kopuruen buruzko estimazioa landu eta trebatzea, hala nola errazak eta zailagoak. Bigarrenez, arrazoiekin lehen hartu emana izatea. Hirugarrenez, arrazoiak zatiketarekin ez nahastea. Buruzko prozesuak lantzea. Ikaskuntza prozesuan baliabide teknologikoak erabiltzea informazioa lortzeko eta esplorazioak egiteko. Informazioaren eta komunikazioaren teknologiak eta programazio lenguaiak eta tresnak ikaskuntza prozesuan txertatzea. Esperientzia batzuen ausazko izaeraz jabetzea. Hartutako erabakien gainean hausnartzea eta etorkizunean gerta daitezken antzeko egoeretarako ikastea. Ikaskuntza prozesuan baliabide teknologikoak ohiko moduan erabiltzea. Ausazko joko errazetan aburuak eta zehaztapenak egitea. Matematikako zenbait egoerari buruzko simulazioak eta iragarpenak egitea. Jakinmina eta ikerketa garatzea. Goazemazue gelara. Aktibitate hau honela aurrera eraman dugu. Lehenbizi fitxa batean ikasleari fitxa beterazi diogu. Fitxaren lehenengo zatian badugu aktibitate bat eguneroko edo marrazki batzu bidez egin daitekeen aktibitate bat. Aktibitate horretan estimazioak egin behar ditu gure ikasleak. Fitxa bete ondoren interneteko GeoGebra liburuan sartuko gara. GeoGebra liburuan sartu ondoren, aktibitate erresenetatik, hau da, lau bola dituen aktibitate batetatik hasita, 1024 bola dituen aktibitatearaino egin ditzake. GeoGebra liburuan lehenengo aktibitateak errazak dira. Eta horrietan aurrera egin ahala, zailtasuna handiagotzen da. Azken horrian, zailtasuna ikasleak aukera dezake. Bi eratara. Lehenengoa akats muga hundituaz ala txikituaz, eta bigarrena bola kopurua hundia jarriaz ala bola kopuru gutxiago jarri. Bukatzeko ikasleak azken fitxa bat bete du paperean. Esperientzia gisa nahi kongi joan da, baina ez da guztia pentsatu izan den bezala joan. Ikasleak bi fitxak bete ditu, hasierakoa eta bukaerakoa. Ordenagailuan dauden aktibitateak ere egin ditu, ordenagailuko galderak ere bete ditu, eta bukaeran irakasleak ebaluazioa egin du. Hala ere, esan behar da, batzutan ikaslari motivazioa falta izan zaiola. Dezente bultzatu behar izan da ikaslea hau egitera. Bestalde ikasle honentzat, lehenengo aktibitateak errezegiak ziren. Eta ondorioz, lehenengo hiru aktibitateak aurrera paseaz, bosgarren aktibitatean hasi da. Gainera, ikaslea ez dago horrelako aktibitatera egokitu ohituta. Ondorioz, zaila egin zaio hainbat estimaziotan asmatzea. Eta baita ere, programan eta horrelako formatua duten aktibitateetan aurrera egitea ere ikasi behar izan du.